talde ekologistak eta antimilitaristak armen kontra agertu dira goizean Mungian, honakoa eginda. Kultura, florezca la justicia y se trabaje por la soberanía alimentaria. Porruak landatu dituzte Soietxeko kuartelaren aurrean eta araño protesta ibilaldia egin dute guztiek. Honakoa 25. Martxa izan da. Jarduera militarren kontra egin dute eta azpimarratu dute armek ez da kartela ez zeronik.